Kaixo, bi pelikulen kritika egingo dugu, alde batetik Jose Mari Goenagaren eta Aitor Arregiren Maspalomas, iraultza Euskal Zineman, eta bestalde batetik Alice Winekuren Couture pelikula, fashion munduari buruzko pelikula, Angelina Jolik protagonizatzen duena. Vale. Maspalomas, pelikula zetorren olako sukar baten erdian, Maspalomas, homosexualitatea jorratzen da, krusina, Euskal Zineman aurreneko aldiz, harreman sexual esplizituak. Bueno, bai, pelikula benetan bikaina da. Eta ze esango dizuet nik ja entzun ez dezuena? Bueno, niretzako ez da homosexualitateari buruzko pelikula bat. Edo ez da sentitu homosexualitateari buruz ezer berria esan didanik, ez da txarra esaten, esanet, homosexuala da, handagoen personajea, eta homosexualitatea ezkutatu egiten du, beraz badauka tabu bat, badauka sekretu bat, badauka haustura bere bizitzan, baina iruditzen zait, pelikula jorratzen duen gaia dela, gai universal bat, eta homosexualitatea dela, bueno, pelikularen estenatokian dola bait, baina edo zeinek edo noiz jasan izan dugun gauza bat izan daitekeela hori, ez? Bizitza sekretu batekin, puskatu behar izatea gure bizitzarekin, haustura horrek ekartzea sakrifizio handi bat, eta sakrifizio horrek peaje handi bat sortzea gure bizitzan, ez? Esango nuke dela pelikulat oso ondorekita dagoena, harrapatzen dizkizuna erraiak eta eramaten zaituena pelikula guztian zehar, gidoia beretan brillantea da, asko gustatu zait. Bueno, Moriartytarren etxean ohikoa den bezala, eta gainera gehiago esango nuke ez, Moriartytarrek badukate abilidadea bat, eta da pelikulatik pelikulara zerbait aportatzea, berria ekartzea, eta esango nuke honetan ere hori gertatu dela, ez? Eta ikusi dugula, Euskal Zinemaren mikroklimaren barruan, berria, oso estimulantea eta oso inteligentea, ez? Osa, gauza asko daude esateko pelikula hori buruz, Jose Ramon Soroizen papera, mundiala da, eta gaina dago, Moriartytarren kamara dago etengabe bere gainean, etengabe bere begietan dago, personajearen angustia jasotzen, ezintasun horretan hor dago kokatu, ez? Angustia horretan pelikula, eta esango nuke hori, esaten dena bezain importantea dela esaten ez dena, edo isiltasuna oso bai dago, nola dagoen Jose Ramos Soroiz isili momentu askotan begira, bere keinu simel amargatu horrekin, bastante amargatua dago, eta oso bai dago, oso polita dago bere drama interpretatzeko manera. Alice Winekuren Couture pelikula. Bueno, Alice Winekuren da zuzendari frantziar bat, nire adinekoa, 50 urte dauzka, 49. Eta lehenagotik pelikula batzuk egin ditu, niri asko gustatzen zen zinemagile bat da. Eta pelikula honekin manauzkan nire zalantza, zera fashion munduari buruzkoa omen da, eta gaina protagonista da Angelina Jolie. Ni ikusita zintzuk ziren pelikularen ingredienteak ez duen ezer espero pelikulari buruz, baina ikaragarri gustatu zait, iruditu zait, Alice Winekuren da kriston zuzendaria eta batez ere da kriston gidoilaria, gidoia da oso brillantea, eta jorratzen du, esan dezagu, jorratzen du fashion mundu, modaren mundu horri buruzko ikuspegia, lau nesken begietatik, lau neska dira protagonistak, Angelina Jolie da bietako bat, badaude beste hiru, eta jutetan nola bait pivotatzen historia lau personaje horien gainean, ez? Personaje horietako bat da makilatzaile bat, idazlea ere badena, eta orduan nola ere idazle horrek idazten duena da pelikularen ofeko ahotsa. Ez dakit nola esango dizuek da, pelikula fantasia da plano guztietan, nola juten dan fashion munduaren bambalinak erakusten, baina betiren modu, nola esango dizuek, modu ezin procedenteagoan, ez? Osa, dena daka helburu bat, dena daka asmo bat,
eta gutxinaka joten da Tetris zea bat bezala edo Lego zea bat bezala eraiki zen, harik eta erakusten dizun arte azkeneko sekuentzia, da ekaitza baten erdian, dala estena bat, bueno, benetan memorablea asko gustatu zait, bueno, gaur goizean ikusi dugun sekzio ofizialaren bi pelikulak, xapo, biak ere, pelikula bikainak.